Gaindegiaren datuen arabera, 2015ean Euskal Herrian 340.000 herritar zeuden pobrezian erortzeko arriskuan, eta horietatik 128.000 gabezi material handiak zituzten. Eskualde asko gogor astindu ditu langabeziak, eta esaten denez, lan duina da pobreziatik irteteko bidea. Hala ere, lana soldata bat baino gehiago da. Lana ez da lan duinaren sinonimoa. Iker López Tolosarrak informatika ikasi zuen, eta zortekoa bera lana lortu zuen Donostiako enpresa batean. Inguruko guztien hitzetan landuina du, baldintza honetakoa, eta ezin du kexatu. 7 jaikitzen da, komunetik pasa, gozaldu, jantzi, eta 8 laurden gutxitan etxetik ateratzen da, 8 autobusa hartzeko. 9 laurden gutxitan lantokira iristen da, bazkaria oskaioan utzi, lanpostura joan, eta 9 lan txanda hasten du. Ordu batetan atera eta bazkaltzeko ordubete edukitzen du. Arratsaldean beste 4 ordu lanean. Lanak bukatuta berriz ere autobusa hartu behar du. Etxerata horretik auzoko dendan eguneko erosketak egin behar ditu. 8 etxera iritsi eta afaria prestatzeko, 1 eta erdi inguru libre edukitzen ditu, afaltzeko eta bitartean telebista ikusten. Afaldu ondoren harrikoa egin eta sokaldea txokondu behar du, lanak ez pilatzeko. Ohera joan eta irakurtzeko ohitura du. Hala ere, badaki lo egin behar duela hurrengo egunean lanean nekatuta ez sentitzeko. Beraz, ia itzali behar izaten du. Hau da Ikerri egunerokoan beretzat gelditzen zaiona. 8 ordu lotarako, 8 lanerako eta 8 aisialdirako leloa gezur bat baino ez dela garbi ikusten da. Hala ere, oinarrizko beharrak azeta ditu Ikerrek. Ez du kexatzerik, ingurukoen hitzetan lana landuina duelako. Baina, zer da landuina?